Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jauna zuekin. Zenide maiteok, geure aldare honetan biltzen gera, eta geure jangoikoari eskatzen diogu lagun gaitzala. Geure anima prestatzen, geure bihotza prestatzen, eta jangoikoaren graziak hartzen. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Hoi jainko, zugan itxaroten dutenen indarra, entzun bihotzonez geure otoitza, eta zugabe gaizkilaren aulezia ezpeita ezertarako gai, emaguzu beti zeure graziaren laguntza. Zure aginduak betez, zuretzat atsegingarri izan gaitezen, gogoz eta egitez. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta regbizi beizera, gizaldi eta gizaldietan. San Paulo apostolak Korintukare egindako bigarren gutunetik. Senideok, jainkoaren lankide garen ez gero, eskatzen dizuegu ez dezazuela alferrik hartu haren grazia. Izan ere, jainkoa dio, ongi nahi garaian entzun dizut, eta salbamen egunean lagundu. Begira bada, oraintxe da ongi nahi garaia, oraintxe salbamen eguna. Ez diogu inori okerrerako biderik ematen, gure zerbitzua toki txarrean geldin ez dadin. Baizik eta gauza guztietan jainkoaren zerbitzari garela agertzen dugu. Jasaten dugun guztian pazientzia handia erakutsiz. Atsekabe, behar izan eta estutasunetan. Zigor, kartzela, nahaspila eta neketan. Lo faltan eta janari gabezian. Biziera garbiz jokatzen dugu, jakinduriaz, pazientziaz eta bihotz gozoz, Espiritu Santuaren doainez eta benetako maitasunez. Egiaren mezua hotzeginez eta jainkoaren indarra erakutsiz. Erasorako naiz defentsarako, jainkoaren salbamen indarra da gure arma. Horazten gaituzte, naiz iraintzen, gutaz ongi hitz egiten dutela, naiz gaizki. Gezurtitza jotzen gaituzte, baina egizalea gara. Ez ezaguntzat, baina ezaguna gara. Hiltzorian gaude, baina oraindi bizirik. Zigortuak, baina ez hilak. Tristetzat jotzen gaituzte, baina beti posi gaude. Behartzutzat, baina beste asko aberasten dugu. Ezertxo ere ez bagenu bezala, baina guztiaren jabe gara. Jaunak esana. Bere garaipena ezagutarazi du jaunak. Kanta jaunari kantu berria, egintza harrigarriak egin baititu. Garaipena eman dio bere eskuinak, bere beso santuak. Bere garaipena ezagutarazi du jaunak. Bere garaipena ezagutarazi du jaunak. Bere salbamen egintza agertu nazioen aurrean. Ez da ahaztu bere maitasunaz, Israel herriari dioen leialtasunaz. Bere garaipena ezagutarazi du. Munduko bazter guztiek ikusi dute, gure jainkoaren garaipena. Egin irrintzi jaunari lur osoa, egin pozoiu eta kantu jo soinua. Bere garaipena ezagutarazi du jauna. Aleluia. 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 Griselu da zure hitza, jauna nire oinetzako, argi nire biderako.
Aleluya, aleluya, aleluya. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Mateoren liburtik. Aldi hartan, Jesusek esan zien ikaslei, entzuna duzue, aintzinekoei agindua, begia, begiaren ordain, hortza, hortzaren ordain. Nik ordea, hau diozuet, gaizkilari ez erantzun gaizki, bestela baizik, eskuineko mazailean jotze zaituenari, eskaini beste mazaila ere. Soinekoak entzeko auzitara eraman nahi zaituenari, eman soingainekoa ere. Norbaitek 1000 pauso egitera behartzen bazaitu, egin 2000 berarekin. Eskatzen dizunari eman, eta dirua usteko eskatzen dizunari ez ukatu. Jaunak esana? Lehenengo irakurgaian, erakusten zaigu nola edo esan zaigu nola ikusten gaituzten. Eta aldi berien ere esan zaigu nola gauden. Gauz bada nola ikusten gaituzten, eta beste gauz bada nola bizi dugun barrutik. Bi gauz desberdin dira. Kanpotik eman dezakegu azkena garela, tristeak gerala, itxaropenik gabe bizi gehala, eta barrutik beste bizikizun bat eduki. Eta geure bizitza ez da itxura. Baizik eta barrutik bizi dugun hori, benetan bizitzea. Sinistea eta bizitzea. Eta zer da? Barrutik bizi dugun hori ematen digun indarra, evangelioan luzatzen zaigun mezua. Evangelioan 3 adibide jarri zaizkigu, mazaila, soingainekoa edo soinekoa, eta kilometro batzuk egitea, 1000 pauso adierazten dut. 3 adibide, eta 4. bukatzen du, diruarekin. 3 adibide. Eta ez ditu 3 adibide horiek jartzen guk adibide horiek hola bete alizateko, Ez. Jartzen ditu adibide hauek azpiko mezua ulertu alizateko. Eta galdetu dezakegu edo zein da azpiko mezua. Errexa badakizue. Egiten duguna, maitasun hutsez egitea. Eta hori badakigu. Eta badakigu baita ere ez dela erreza batzutan, Baina kanpoan dauden gure senideak bezala jokatzen baldin badugu? Zertarako etorri da gure jangoikoa? Gure jangoikoa eskaini diguna eta gurutzean eskaini ziguna da bere salbamena. Eta salbamen hori oinarrituta dago maitasun eder baten. Jainkoak gutako bakoitza maite gaitula.
Maitasun hori gugeu hartu beharra daukagu gure bizitzan, eta maitasun horri aurrera egin. Hori da, kristauon bizia. Hori da, kristauon daukagun misioa. Erreza, baina aldi berien, sakona eta batzutan zaila. Eska dezaiegun bada, gure jangoikoari lagun gaitzala misio honetan. Beraren maitasuna mundu osora zabaltzea. Baino zabaldu baino lehen, norberak bizitzea. Pues esta es la misión de Jesucristo, la misión de todos los cristianos, que aquello que Jesucristo nos quiso dar, que es la salvación del género humano, por amor, no porque tuvo pena de nosotros, no, porque nos quería, nos quiere y nos querrá siempre, pues somos sus ojitos derechos, y sube a la cruz por amor. Y nos invita a que ese amor mismo, de la misma manera que Dios lo hizo con nosotros, nosotros lo hagamos con los demás. Eso es poner la mejilla. ¿Cómo voy a poner yo una mejilla si no he entendido lo que es el amor? Pues esta es la misión del cristiano. Cuando una persona vive en ese amor, hace cosas que no se entienden, que parece que estamos locos. No estamos locos. Vivimos en el amor y por lo tanto tenemos al Espíritu Santo. Por lo tanto, le pedimos al Señor que esta radicalidad en el amor la podamos vivir, cada uno de nosotros, porque seremos testigos de Jesucristo vivo y no, como muchas veces somos, testigos de Jesucristo muerto. Jesucristo ha muerto, pero ahora está vivo, ha resucitado. Y esa resurrección tenemos que llevarla reflejada nosotros en nuestra vida y en nuestras acciones cotidianas. Aitari bere izenean eskatzeko esan zigun Jesusek, horixe egingo dugu orain uste honez. Munduan zabaldua dagoen eriz elkartearen alde, eta Jesukristori jarraitu nahi dioten guztien alde. Erantzun desaiotela leial espirituaren eraginari, eska desaiegun jaunari. Irakasleen alde, zientziaren ikerkuntzak eta teknikaren albideak irakasteaz batera, lagunditzatela gizakiaren kezkak, baliebak eta erligiosotasunak ere. Eska desaiegun jaunari. Irabazpidea eta erosotasuna helburu nagusitzat jartzen dituen gizarte honetan ere, izan daitezela bere burua eta indarrak besten alde doain eskintzeko prest egongo diren bokaziodunak. Eska desaiegun jaunari. Jaunaren inguruan egoteak damaigun posak zabaldezagula geure inguruan, behar duenari laguntza eskainiz. Eska desaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesukristo gure jaunaren bitartez. Lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zorenaren ogi. Bedeinkatu zu jauna zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zaigu, betiko zorenaren edari.
Bideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Begira jauna otoitzean ari den Elizaren doaiei, eta egizu horiek hartuta dituzten fededunak, gero eta santuago izan daitezela. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri. Nonai eta beti guk zuri eskerrak matea jauna eta guzti santu jainko alguztiun beti erekorri. Ez duzu geure erospenen gorezpenik beharrik, baina zure doaina dugu zuri eskerrak matea. Geure kantuek ez dizute zuri eintza handiagotzen, baina bai guri salbamena ematen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik santu eta ingero guztiekin batean, gorezten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santu, Santu, Santua, bide guztien jainko jauna, zero lorra beterik dauzka, zure biztira. Osana, Osana, zero goienetan. bedeinkatu jaunaren izenean, datorrena. Osana, Osana, zero goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santo gardauek zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak manez atitu zuen, eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Berean afalondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak manez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue, eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaliza da eta, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Leon gure eta Santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak. Gaur horitzen dugun Juanita. Eta hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegaren argitan. Errukizak izkigu arrengu guztiok betiko bizi eritxi ezagun, jangoikoaren ama Maria Bergina doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizalde guztietan, zure adizkide izan diren santuekin. Haiekin batean gortzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri jainkoa ital guztiun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizalde eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita,
zeruetan zerana. Santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzu pakea gurgunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, neure pakea ematen. Begira zure Elizaren sinizmenari eta ez gure bekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizibeizera gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea alkarri. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren pakea. Honamen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontxua jaunaren maira deituak. Kristoren gorputza eta
Egin dezagun otoitz. Jauna, hartu dugun sakramentuak, fededunok zurekin bat garela adierazten duen bezala, egin dezala Elizaren batasuna. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, gure Elizbarrutia posez dago atzo, Artzainonaren katedralean Enrique ordenatu zuten diakono bezala. Nahi balima dezue zuen otoitzetan, izan Enrique Ormazabal bere anaia, Mikel Ormazabal, azte santu batzutan baten eontzan amen gaztiekin ospatzen, bere anai zarrena. El hermano mayor de Mikel Ormazabal, Enrique Ormazabal, ayer en la catedral lo ordenaron diácono. El obispo lo ha mandado a Vergara a ayudarle en la misión a Imanol Prieto. Pues si podéis tenerlo también en vuestras oraciones, se agradecerá y lo agradecerá. Jauna zuekin, eta bedein gazaitzatela jangoiko alguzteunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Izarargia, zujanagatos pospozik, zeruko ama, izarargia, zujanagatos pospozik, gure bihotzak hartu itzazu, gorpe gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zure gaitzazu zerutik. Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gau bat izan dezazuela.